Ituren eta Zubietako inauteriak. Ituren eta Zubietan Euskal Herriko inauteri tradizional berezienetakoak ospatzen dira. Nafarroako iparraldean dauden bi herriska dira, Malerrekako bailaran. 3 kilometro inguru daude batetik bestera. Inauteri goiztiarrak ospatzen dituzte bertan. Urtarrileko azken igandearen ondorengo, astelena eta astearte izaten dira normalean. Inauteria hauen bereizgarri nagusia joaldunen ibilaldia da. Astelenean, Zubietakoak Iturenera joaten dira. Bi herrisken artean dagoen Auritz auzoan elkartzen dira Ituren, Aurtitz eta Zubietako joaldunak, eta ondoren guztiak batera Iturengo plaza nagusirako bidea egiten dute. Asteartean berriz, Iturengo eta Aurtizko joaldunak Aurtitzen elkartu ondoren Zubietarantz abiatzen dira. Eta herriaren sarreran guztiak elkartu ondoren, denak batera plazara joaten dira. Joaldunen jazkerari dagokionez, Txuntxurroa izeneko kapela kolorotsua, ardilarrua eta gerrialdean daramaten joalea, zintzarri haundi hori, dira bereizgarri nagusiak. Badaude bi herrien arteko jantzietan ezberdintasun txiki batzuk. Iturengoak, alkandoraz gainean, larrua txaleko haundi baten modura jartzen dute. Eta Zubietakoak aldiz, gerrian soilik. Zubietakoek zapitxuri urdin kuadrodun tradizionala daramate lepoan, eta Iturengoek gorria. Bestela oso antzekoa da janzkera. 2 hilaretan jarrita, modu bateratuan, erritmikoki jotzen dute joarea. Zarata sendo hau, natura esna dadin ateratzen dute. Neguari amaiera eta udaberriari hasiera emateko, eta bide batez, espiritu gaiztoak izutzeko ere. Azken batean, inauteriak batez ere udaberriari ongi etorria emateko jai paganoak dira. Joaldunen inguruan hartza ikusiko dugu beti. Naturako gainantzeko elementuak bezalaxe, hartza neguko lozorrotik esnatu eta kaleratu da udaberriari ekiteko. Udaberria badatorren seinale da. Joaldunen atzetik, gazte taldeak mozorrotuta joaten dira. Batzuk, karroza eta guzti. Inauterietako beste ezaugarri bat horixe da, mozorratzea. Norberaren nortasuna ezkutatzea azken batean. Horregatik, gehienak aurpegia tapatzen dioten trapu, zapi edo maskarak jantzita joaten dira. Horrela, transgresiorako aukera dago. Hau da, normalean egiten ez diren jardun eta jokabideak aurrera eramateko. Mozorroak, baserrian eta etxean aurkitutako elementuekin egiten dira. Arropa eta zapi zaharrak, lanerako tresnak, naturako osagaiak, azken batean edo zer gauza soinean, dena da libre. Ituren eta Zubietako inauterietan beti dago talde basatiren bat, arropa zarpailez jantzita eta zikinkeriaz estalita astakeriak egiten dira. Askotan, basurdelarru, txarriburu, animali este odoltsuak erabiltzen dituzte jostailu moduan. Eta ikusleak izutzeko, errautsa, zerrautsa edo lokatza botatzen dute non nahi. Joaldun zein mozorrotu taldeak ibilbidea herriko plazan amaitzen dute, eta bertan hasten da benetako jaia.
algara eta divertimendua herritarrentzat. Plazan, sua ere pizten du mozorrotu talderen batek. Su purifikatzailea, izaki gaizkilea guxatzeko eta urtaro berria garbi hasteko. Jaizoro hauek musikaz laguntzen dira, noski. Tritisa, txistu eta tabala, eta txarangak non nahi entzuten dira. Eta herriko plazan, guztiak batera, ezagun eta ez ezagun, dantza alaiean jarduten da. Horatu, inauteri jaia, udaberriari oles egiteko ez ezik, garizuman, baraualdiko garai ilunean, sartu aurretiko askatasun estanda dela. Horrela ba, datorren urtean, Ituren eta Zubietako herritarrak alaitasunez eta jai giroan, udaberriari deiadar egingo diote berriro, inauteri ospakizunekin.